Egun on, mundakan gaude Euskal Herriko surf zirkuitoaren 4. froga ospatuko dugu hemen. Txapeldunak erabakiko ditugu asteburuan zehar. Zapatuan baldintza zailak ditugu, olatua bortitz, haizea ere gogor. A todos. Mira que trancachoa. Eta ze pena. Txapelketako bigarren egun hontan, baldintzak apurtxu bat hobetu dira, itsasoa beruntz joan da. Polita jartu da eta izan austarrak aprobetxatu ditu. Polita galdatu den beste izkonakada. Oso gustoa, behingo osoa zirkuituko txapelketa bat irazteatika. Urtean egindako lanarekin oso kontentu. Pozik, irabazin dutelako proba hau. Oso olatu politak eukitugu da, postik oso pozik. Finalean ere, badirudi aukera onak egiten dabilera. Asteburu polita izan da, eta oso pozik urtea horrela amaitzagatik. Egia esan urte polita izan da, zenian zirkuitua irabazi eta oso guztai. I don't want to be invisible.